Bazen behin, zapatari txiro bat, gizon aberatz baten bizilaguna zen. Zapatariak kantara itzen zen lanean, gau eta egun. Berarentzat, modu entretenigarriena? Pues, baitzen. Gizon aberatsak, pues, lo egiteko arazoak zituen. Eta lokartzeko momentuan, sartu egiten zen, zapatariaren kantuekin. Arazori irtendi bat emateko, aberatsak diru poltse bat eman zion zapatari isiltasun horren truke. Zapatariak onartu egin zuen, baina lo egiteko orduan gauzak aldatu egin ziren. Aberatsak lasai lo egiten zuen bitartean, zapatariak eskatuta zegoen. Norbait bere etxean sartu eta dirua lapurtzearen beldur zen eta hori dela eta ez zuen ondolo egiten. Beraz, kezka hori alde batera usteko eta arazoari amaiera bat emateko, diru poltsa bueltatu zion aberatzari. Modu honetan, arazoa hasieran zegoen ora itzuli zen. Zapatariak ikusi zuen, bere eguneroko bizitzak gehiago balio zuela diru poltsa bat baino. Where did all the good times go? That's okay. Way oh, let it go. When did all the windmills start to turn so slow?